Eguerdion. Ongi etorriak bizitzari sakontasuna eman nahi diozuen guztioi, ongi etorri beroa. Azterketa eta ikastaroa da garizuma. Giza bizitzaren misterio sakona jartzen digu Elizak aztergai, bizitzaren zentzua, helburuak eta etorkizuna ikusteko. Horretarako Jainkoak gizonarekin egin duen historia irakurtzen dugu irteera liburuan. Jainkoaren herriaren askapena, basamortuko tentaldiak, lur berri baten agintzaria, Jainkoak gizonarekin egindako elkarkoa. Jainkoaren nahia egiteko prest dagoen gizakiaren irudia da Abraham. Jainkoaren eta Abrahamen harremanaren historia begiratzen du fededunak, aldatu behar dena aldatzeko eta zuzendu behar dena zuzentzeko. Agortzen ez den Jainkoaren errukia erakusten du batez ere garizumak. Adorez eta itxaropen sendoz ekin dezaiogun bideari. Jarri gaitezen zutik eta hasi dezagun kantua. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Errukiaren aita Jainkoa eta Jesukristo munduaren salbatzailea beude zuekin. Eta zure espirituarekin. Senideok, isilean planta gaitezen Jainkoaren aurrean, eta jaso dezagun beraren errukizko besarkada gozoa. Aitortzen diot Jainko guztizahaltsuari, eta zuei ere bai ene senideoi, pekatu egin dudala gogapen, hitz eta egitez, eta egin beharrak ez eginez, bai, pekatari naiz. Horregatik eskatzen diet Andre Maria beti birginari, aingeru eta santu guztiei, eta zuei ere bai ene senideoi, otoitz egin diezaiozuela nire alde, Jainko gure jaunari. Erruki dakigula Jainko guztizahaltsua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Erruki jauna, erruki jauna, Cristo erruki, Cristo erruki,
dezagun otoitz. Jainko ahal guztiduna, egizu, Gariuzumako urteroko jarduerak eraman gaitzala, Kristoren misterioa hobeki ezagutzera, eta berari dagokion eran bizitzera. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Bizitzako une zailenetan, gizonaren gana hurbildu izan da jainkoa. Hala aitortzen du herriak eta Moisesek, Deuteronomio liburuan. El testimonio de Moisés y el pueblo afirma que Dios estuvo allí con nosotros en los momentos cruciales y por eso sigue siendo presencia, liberación y reposo. Escuchemos la confesión de Moisés en el Deuteronomio. Deuteronomia liburutik. Moises honela mintzatu zitzaion Israel herriari. Apaizak, zure eskutik lehen fruituen saskia hartu eta jaunaren zure jainkoaren aldare aurrean jarriko du. Orduan, jaunaren zure jainkoaren aurrean esango duzu. Nire aita nora ezean zebilen aramearra zen. Egitora jetxi eta etorkin giza bizi izan zenan, lagun bakar batzuekin. Egiton herri handi egin zen jendez eta indarrez. Egitoarrek tratu txarra eman ziguten, zapaldu eta morrontza gogorra ezarri. Deiadar egin genion jaunari, gure arbasoen jainkoari. Jaunak gure deiadarra entzun zuen eta gure atzekabea, nekea eta estualdia ikusi zuen. Eta egitotik atera gintuen jaunak ahalmen handiz eta esku indartzuz. Etzaiengan beldurrikara sortuz, ezaugarri eta egintza harrigarriak eginez. Toki honetara ekarri gintuen eta lurralde hau eman zigun. Esnea eta estia darion lurraldea. Orain, ona hemen non dakarskizudan jauna, zeuk eman didazun lurreko emaitzen lehen fruituak. Hori esanik, jaunaren zeure jainkoaren aurrean utziko duzu eskaintza, eta jauna zeure jainkoa auspez gurtuko duzu. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Egun beltzean zu jauna beti nirekin izan. Denok. Egun beltzean zu jauna beti nirekin izan. Goikoaren atzerpean bizizaren horrek, gaua arsuaren itzalpean ematen duzun horrek. Esaiozu jaunari, zu nire babesleku eta gaztelu. Ene jainko, zugan dutu konfianza. Egun beltzean, zu jauna beti nirekin izan. Ez zaizu zoritxarri gertatuko, ez da zure txolera izurririk hurbilduko. Bere
aingeruei agindu baidie, zubide guztietan zaintzeko. Egun beltzea, zu jauna beti nerekin izan. Jesus dela jaun bakarra da fededunaren aitorpen sendoa. Los perseguidos y ajusticiados por los emperadores romanos morían gritando: Cristo es el Señor. Así lo atestigua San Pablo en su carta a los romanos. San Pablo apostoluak erromatarrei egindako gutunetik. Senideok, audio liburu santuak, hurbildu zu hitza zeure ahoan eta zeure bihotzean. Hitz hori hain zuzen guk hots egiten dugun sinismenaren mezua da. Izan ere, zeure ahoz aitortzen baduzu Jesus jauna dela, eta zeure bihotzean sinisten baduzu jainkoak hilen artetik piztu zuela, salbatuko zara. Zeren bihotzez sinisten duena zuzentzat hartzen baitu jainkoak, eta ahoz aitortzen duena salbatu egiten da. Liburu santuak dio, harengan sinisten duena ez da lotsagarri gertatuko. Judu izan ala ez dago bereizketarik, bat bera baita guztien jauna, dei egiten dioten guztientzat eskuzabala. Izan ere, jaunaren izenari dei egiten diona salbatuko da. Jaunak etxana, Eskerrak zuri jauna. Jesusek bezala, ez dute behingoz bakarrik sufritzen tentaldia fededunek eta elizak. Horregatik beti erne egon behar da. Tentaldia eta okerbidea agintarien maltzurkerian gordea dago batipat. Tentatzailea datorrenean nola jokatu Jesusek berak erakutsiko digu. Presta dezagun bihotza Jesusi entzuteko. Zutik eta zure hitza jauna mintzabekit kantatuz. Kanta dezagun denok zure hitza jauna. Zure hitza jauna mintzabekin, betorkin ni neuri zeuk esani. Zure hitza jaso nahi dut nik, hainkoz nadin jauna zuekin, eta zure espirituarekin. Jesu Kristoren evangelioa, San Lukasen liburutik. Aitzazuri jauna. Aldi hartan, Espiritu Santuaz beterik itzuli zen Jesus Jordandik. Espirituak erabili zuen basamortuan 40 egunez,
eta deabruak tentaldian jarri zuen. Ez zuen ezer jan egunaietan, eta azkenean gosetu egin zen. Deabruak esan zion, jaungoikoaren seme baldin bazara, esaiozu harri honi ogi bihur dadila. Eta Jesusek erantzun, idatzirik dago, gizona ez da ogiz bakarrik bizi. Gero toki goi batera eramanik, deabruak lurreko erreinu guztiak erakutsi zizkion une batean, eta esan zion, horien guztien agintea eta aintza emango dizut, niri eman baitizkidate eta nik nahi dudanari ematen diot. Beraz, gurtzen banauzu, zeurea izango da dena. Jesusek erantzun, idatzirik dago, jauna zure jaungoikoa gurtuko duzu, eta bera bakarrik zerbitzatuko. Orduan, Jerusalena eraman, eta jauretxeko teilatu ertzean ipini zuen, eta esan zion, jaungoikoaren seme baldin bazara, bota ezazu zeure burua hemendik behera, idatzirik dago eta, bere aingeruei die aginduko, zu zaindu eta onik ateratzeko, eta eramango zaituzte eskuetan, oina oztopa ez dakizun harrietan. Honela erantzun zion Jesusek, agindua dago, ez tental jauna zure jaungoikoa. Eta tentaldiak bukaturik alde egin zuen deabruak beste bat arte. Jaunak esana, Eskerrak zure hitzak jauna, bizitza da, idatzu hitz horren ahoska da, zure hitzak zeure txinpartan da, zakizkit zeure suta lapanda. Kristau senideok, sartu berri gara Garizuman, Bazkorako bidean. Urte oro bezala, liturgiak garai berezi hau eskaintzen digu gure fedea suspertu dezagun. Irakurgaiek asko lagun diezagukete denbora berezi hau era egokienean bizitzen. Egia esan, kontua ez da denboragatik, kontua da eskaintzen zaigun hilabete terdi hau aprobetxatzea gure fede bizitza berritzeko, bizkortzeko eta eguneratzeko. Horixe esan dugu lehen otoitzean. Garizumako elizkizunek eta penitentziek egiazko bihotz berritzera eraman gaitzatela. Hori eskatu dugu. Entzun ditugun irakurgaiei helduz ariketa moduko hiru pauso ikus ditzakegu Garizumako gure bihotz berritze prozesua benetako izan dadin. Hiru pauso. Lehenbizikoa. Entzun dugu, espirituak eraginik Jesus basamortura joan eta 40 egunez egon omentzen barau eginez. Basamortu ez da leku fisikoa bakarrik. Basamortuan egotea
norbera babesik gabeko egoeran aurkitzea da. Ditugun defentsak, distrakzioak, entretenigarriak alde batera utzi, eta gu egiatan garena argi ikus ahal izatea litzateke, basamortuan sartzea. Geure burua, geure harremanak, jainkoarekiko benetako loturak nola dauden begiratzeko. Basamortuan ez dago ihesbiderik, ez babesik. Dagoena agerian dago. Garizumako lehen pausua, geure egia ikustea litzateke. Bihotzean duguna agerian jartzea. Lehenengo pausua. Bigarrena, geure historiari begira jarri eta bizi izan ditugun une erabakigarrienaz jabetu. Lehen irakur gaian entzun dugu, nola Israel herriak jainkoak agindu eta eman zion lurraldean sartzean egin zuena, bere historiari begira jarri. Eta entzun dugu, nire aita batetik bestera zebilen gizun bat zen, Egiptora joan zen, eta abar, jainkoak atera gintuen, lokarri lurra hartatik, eta abar. Gure historian zehar hartu ditugun erabakiek eta gau gertatu zaizkigunek ekarri gaituzte gu orain garen honetara. Jainkoarekin eta besteekin bizi izandakoak ekarri gaituzte gauden honetara. Gu garen guzti horrekin hasten dugu Garizumako ibilbidea. Ez gara zerotik hasten. Garizumak geure histori osoa du kontuan. Izan ditugun gozamen eta sufrimen guztiekin. Lagungarri gertatuko zaigu ariketa hau, bide ezberdinen artean egokienak hartu ahal izateko. Israel herriak egin zuen bezala. Hau bigarren pausoa. Hirugarrena, bizitzak hautapenak egitera garamatza. Behin eta berriz gainera. Jesusi ere bide ezberdinak irekitzen zitzaizkion bere misioan. Eta horien artean jainkoarekin zuzen jokatu nahiez autopen batzuk egin behar izan zituen, behin eta berriro gainera. Tentaldiak, entzun ditugun tentaldiak, ez dira maltzurkeria objektiboak. Baizik eta egin behar ditugun hautapenen aurrean agertzen diren jomuga ezberdinak dira. Zein hartu, zer bide hartu? Zeri begira bizi naiz egiten dudan guztian? Neure zilborrari begira? Ala jainkoarekiko eta besteekiko maitasunari begira? Tentazioak 3 entzun ditugu. 3 modutara azaldu behintzat. Lehena, nire beharrak asetzea gauza guztien gainetik. Harriak ogi bihurtzeko ahalmenaz, neure grina eta beharrak asez bizi naiteke. Eta beste gauza guztiak horren bueltan. Hori da tentazioa. Eta horrek aurpegi asko agertzen ditu geure bizitzan. Ni naiz guztiaren erdia eta nire beharrai erantzunez biziko naiz. Askotan nahita edo nahi gabe. Bigarren tentazioa, kosta ala kosta, gauza eta pertsona guztien gainetik, nik indarra eta ospea izatea, izen ona, honetxia izan, besteen miresmena jasotzea, postu hon bat gizarte hontan, edo nire harremanen erdia. Hirugarrena, azkar esan da.
Jainkoarekiko fedea ere, nire nahira makurtzea. Hau da, jainkoa nire zerbitzura jartzea fedearen izenean, hori bai. Espiritualtasunez ondo jantzita gainera. Jesusek tentaldi hauek bizi izan zituen bete-betean. Bizi izan zituen. Etzan izan, bizi izan balitu bezala, ez, bizi izan zituen. Eta aukera batzuk egin zituen. Eta guk ere bai. Modu askotara. Bizitzan egin behar izaten ditugun hautapenen guztien erdian. Bai, Bazkorako bidea gure egia gordinetik abiatzen da. Gure historia presente eginez. Jainkoa barne. Eta bidean agertzen zaizkigun aukeren artean, hautapen zuzenenak eta fedezkoenak eginez. Horrela bakarrik egin genezake Jesusek egin zuen bide bera. Bakoitzak bere egoera propioa, baina egiaz eta fedez. Aprobetxa ditzagun, garizumak eskura jartzen dizkigun baliabideak, klasikoak, baina klasikoak izan da ere oso gaurkoak dira. Otoitza, hau da, jainkoarekin aurrez aurre jartzea. Aurrez aurre. Zu eta ni, jainkoari, zuzenean. Paraua, hau da, geure pertsona eztea. Ezi. Ze beharra ditut, nola ikusten dut, zerk laguntzen dit, bide hau egiten. Hirugarrena, limosna. Hau da, eskuzabal izatea beharrean daudenekin. Ingurura begira, bestei begira, zerren beharrean daude. Nora lagun diezaieket? Limosna. Bakoitzak ikusiko du nola gauzatu baliabide hauek, norbere kasuan. Eta bukatzeko, bidai ona izan Bazkorako bideo. Bide ona izan dezazuela. Jesus da gure aurretik doana. Jarrai dezaiegun konfiantzaz. Zutiturik, egin dezagun geure fedearen aitormena, esanez. Sinesten dut jaungoiko aita ahal guztidun zerulurren egilea. Sinesten dut haren seme bakar Jesukristo gure jauna. Espiritu Santuaren egitez sortu eta Andre Maria Birjinagandik jaiozena. Pontzio Pilatoren menpean nekaldua, gurutzean hiltzatua, hila eta obiratua izan zena. Infernuetara jaitsi eta hirugarren egunean hilen artetik piztu zena. Zeruetara igo eta kangoiko aita ahal guztidunaren eskuinaldean jarririk dagoena. Handik biziak eta hilak epaitzera etorriko dena. Sinesten dut Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikoa, Santuen elkartasuna, bekatuen barkamena, haragiaren piztuera eta betiko bizitza. Amen. Bat egin dezagun munduko behartsuen aldeko otoitzean, Elizaren eta geure asmoak ere gogoan izan ditzagun.
Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kristauen alde. Jesusek bezala, guk ere uxa ditzagula gaitzaren bideak eta bizi dezagula atergabe berri onaren poza. Kyrie eleison. Gerratean sufritzen ari diren herrien alde. Bizitzeko toki baten bila atera diren errefusiatuen alde. Bertan hiltzen ari diren gizon emakumeen alde. Gatazka alde batera utzi eta bide berriak irekitzeko argia eta borondatea sortu daitezen. Kyrie eleison. Munduko ekonomiaren ardura daukaten agintari guztien alde. Benetan bila dezatela injustizia desagertzea eta saia daitezela gizalegezkoa eta duintasunezkoa den guztia egiten. Eskat, Kyrie eleison. geure alde eta mundu guztian garizuma hau ospatzen hasi diren kristauen alde. Egiazko berrialdi izan dezagun garizuma hau, Jesus bezala errukitsu izateko. Kyrie eleison. Entzun aita gure otoitza, eta emaguzu Jesu Kristorengan bizi berria. Jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jakingo duzuen moduan, Arantzazuko santutegiak elkarren bila izeneko proiektu sozial bat ipini zuen martxan 2014ean. Franziskotarrek eta laiko talde batek bultzatuta. Gizartean txertatzeko eta bizimudu duin bat izateko zailtasunak dituzten personei laguntzeko ekimen bat da. Hemengo gogartetxean, martxoa eta urria bitartean, 3 eguneko egonaldi bat eskaintzen diegu talde hauei. Beraientzako inolako diru kosturik gabe. Eta egun hauetan aisialdia eta heziketa aukera ezberdinak eskaintzen zaizkie. Aurten ere, martxoan emango zaio hasiera proiektuari. Honek kostu bat dauka jakina, eta laguntza publikoak jasotzen ditugun arren, hori ez da nahikoa kostu guztiari aurre egina ahal izateko. Garizuman, otoitza eta barauarekin batera, ederra da pobre eta baztertuekin gogoratzea eta horrelako proiektu bati diru laguntza ematea. Horregatik, eliza honetan Garizuman zehar, meza nagusian, jasoko den dirua proiektu honetara bideratua izango da. Eskerrik asko zuen eskuzabaltasunagatik.
Senideok, egin dezagun otoitz guztio batean, Eliza osoaren oparia jainkoari eskaintzerakoan. Jainkoak goresteko eta gizakia salbatzeko. Jauna, opari honekin hasten gara Pasko misterioa ospatzeko prestatzen. Egizu, gure jarrera izan dadila eskaintza honek eskatzen duenaren araberakoa. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin, gora bihotzak, jaunaka dauzkagu, eskerrak jaungoiko gure jaunari. egokita eta zuzen. Egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, nahi eta beti guk zuri eskerrak ematea, jauna, aita guzti santu, jainko ahal guztidun beti ereko horri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Berak, 40 eguneko baraua eginez, hasiera eman baizion Garizumako gure barauari. Eta tentatzailearen maltzurkeriak baztertuz, bekaturako gure joera nola menperatu erakutsi zigun. Pasko misterioa bihotz garbitz ospa dezagun, eta betiko paskora irits gaitezen. Horregatik, hain geru eta santu guztiekin batean, beti eta beti abesten dizugu goratzarre hau. Santu, santu, santua, dire guztien jainko jauna, segur lurrak beteri dauzka zure bizira. Osana, zeruko jerrera, bedekatua jaunaren izenean datorrena. Osana, zeruko jerrera. Santu zara bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu ogi ardu hauek zeure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogia hartu, eta eskerrak emanez zatitu zuen, eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik. Hau nire gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean afalondoan, kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik. Hau nire odolaren kaliza da eta, itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau, nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa, Zure gurutze
Horregatik, jauna, zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kalitza eskaintzen dizkitzugu zuri eskerrak emanez, aldarean zeure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan, jauna, mundu guztian zabalduri dagoen zeure eliza. Gaur Kristok heriotza garaitu eta bere bizi ilezkorrean parte izatea eman digun eguna, igandea, ospatzera hemen bildua. Eramazu maitasun osora, Francisco gure aita santuarekin, Fernando gure gotzainarekin, eta elizan parte hartzen duten guztiekin batean. Era berean, izan gogoan, jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure senideak eta hildako guztiak ere. Harri itzatzu zeure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkigu arren, guk guztiok betiko bizia irits dezagun. Jainkoaren ama Maria Birjina doatsuarekin, haren senar Jose santuarekin, apostolu santuekin, eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gorets zaitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainko aita alguztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, beldur gabe abes dezagun. Gure aita zeruetan zarena, santu izan beri zure izena, etor beri zure erreinua, egin beri zure naia, zeruak bezala gurea ere. Eman duzu gaur egun honetako ogia, barkatu gure zorak, guk ere gure zordunei, barkatzen diegun ezkero. Ez baitzazu utzik tentalian erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaiz guztietatik. Emaguzu bakea gure egunotan. Zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Zurea duzu erregetza, zureak ospe eta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zu zara gure bakea, eta bihotz da mutuak jainkoarekin adiskidetzen dituzu. Begira zeure elizaren sinismenari, ez gure pekatue. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari, emaiguzu guri bakea, eman batasuna. Errege bizi baizara, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren bakea bedi zuekin, Eta zure espirituaren. emaiozue bakea elkarri.
Jaungoikoaren bildotxa, zuk entzen duzu munduko pekatua. Erruki jauna, Jaungoikoaren bildotxa, zuk entzen duzu munduko pekatua. erruki jauna, Jaungoikoaren bildotxa, zuk entzen duzu munduko pekatua. emaiguzu akea. Ona hemen, Jaungoikoaren bildotxa. Ona munduko pekatua kentzen duena. Zoriontsuak gu jaunaren maiontara deituak. Jauna, ni ez naiz inor zunere etxean sartzeko, baina esan hitz bat eta setatu. Izan zaitez beti Jesus maitea, nire bihotzaren jaun eta jabea, kanta dezagon denok. Izan zaitez beti Jesus maitea, nire bihotzaren jaun eta jabea. Jesusen bihotzak gaitu maitatu, betiko errukiz denok salbatu. Denok? Izan zaitez beti Jesus maitea, nire bihotzaren janta jabea. Jaunaren bihotza zein gozoa den, hantxe dugu bake postatzen. Izan zaitez beti Jesus maitea, nire bihotzaren janta jabea. Bihotzerrik gutxi, bihozulatu, gure bekatuak maitez barkatu. Izan zaitez beti Jesus maitea, nire bihotzaren janta jabea.
Egin dezagun otoitz. Hartu dugun ogi santu honek, jauna, sinismena bizkortzen digu, itxaropena sendotzen eta maitasuna indartzen. Egizu ikas dezagula egiazko ogi bizia den Jesusen goze izaten, eta zure ahotik ateratzen diren hitzetan bizia aurkitzen. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Gure salvamenaren lehen emaitzak ospatu ditugu Eukaristian. Gizaki guztiek eta bakoitzak bizitzaren tentaldiak garaitzeko jainkoaren indarra daukala erakutsi digu Eukaristiak. Tentatzailea menperatu baitu Jesusek. Jauna hartzen dugun bakoitzean, gure garaipenaren agiria eta indarra ematen zaigu. Jainkoa gurekin egongo denaren itxaropena sortuko alzigun gaurko Eukaristiak. Ez dezagula inoiz ere galdu itxaropen hori. Beste bat arte, nahi duzuen arte. Jauna zuekin, Eta zure bede ikazaitzatela jainko ahal guztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santua. Zoazte jaunaren bakean, eskerra